Bueno, hemen azido monoprotiko bat dugu, hau da, protoi bakarrekoa, eta bere formula ez da zehazten, ez da esaten zein dan azido hori. Bueno, HA azido A, formula orokor batekin, hartzen dugu, baina ezaguna dugu bere kontzentrazioa, beraz C, 0,1 molar da bere kontzentrazioa, eta pH-a ere ezaguna da. pH 4,0 da. Eskatzen da ionizazioaren portzentajea eta azidotasun konstantea. Hau da, eskatzen denean ionizazioaren portzentajea, hau da, ionizazio maila ero gradua, da ionizazio maila hori, segurazki ez dalako 100% izango, eta ganera azidotasun konstantea ere eskatzen da. Beraz, suposatu behar dugu, azido ahula dugula. HA, azido ahul moduan aztertuko dugu. Beraz, egingo dugu, azido ahulen trataera da azido horrek urarekin egiten duena zer da? Protoia transferitu urari, urak hartzaile moduan jokatzen du eta oreka bat ematen da, gezi bikoitza beraz, azido ahuletan egiten duguna, geratzen da anioia eta hidronioa. Orduan, planteatzen dugu, hasieran zer edukiko dugun, hasierako kontzentrazioak, C eta oraindik ezer disoziatu aurretik, 0 eta 0. Sortuta desagertutakoa, zerbait desagertuko da, eta agertuko da anioi eta hidronio moduan. Eta amaieran, ipiniko dugu orekako kontzentrazioak. Orekako kontzentrazioak izango dira, hasierakoa, ken, gastatu dena, hemen gehi sortu dena, eta hemen gehi sortu dena. Ionizazio konstantea, oreka guztietan idatzi behar duguna, erreakzio horren konstantea, produkto eta erreaktiboen arteko, kontzentrazioen arteko zatidura moduan. Kasu honetan, X bider X, X karratu eta Z-ken X geratzen da. Bueno, aztertuko dugu hemen, zer da eskatzen dana? Eskatzen da Ka. Hau da, Ka hori ez dugu ezagutzen. Ezagutzen dugu C, bai? C 0,1 molar da. Eta ez dugu ezagutzen oraindik X, baina X nola kalkulatuko dugu? Kontuan izan da, pH ezagutzen dugula, eta pH dela minus logaritmo hidronioen kontzentrazioa. Hau da, minus logaritmo X. Bueno, orduan, oazen kalkulatzen X hori. Eta orduan Ka izango daia guztiz ezaguna. Esan dugu, pH 4,0 dela. Beraz, 4,0 berdin minus logaritmo X. Hau da, minus 4 berdin logaritmo X. Orduan X da 10 ber minus 4, eta ez dugu besterik egin behar, bakarrik kalkulu hau egingo duzu kalkulagailuarekin, berretzaile hau ez denean osoa, zenbaki hamartar bat geratzen denean. Bestela hemen, oso pH borobila izan dugu, beraz, X ezaguna da. Orduan, Ka kalkulatuko dugu, X karratu esan dugun moduan, 10 ber minus 4, berbi, zati, 0,1, ken, X, ken 10 ber minus 4. Berdin, bat,
0,0 bider 10 ber minus 7. Aurkitu dugu, lehengo eskatzen dana Ka. Eskatzen da ere, ionizazioaren portzentajea, ero ionizazio gradua, ero maila. Ionizazio, ero disoziazio portzentajea, da, gastatu dena, zatituta zegoenarekin, eta bidereun eginda. Kasu honetan, gastatu dena X izan da, 10 ber minus 4, zati C, zati 0,1, bider 100. Berdin, 0,1. Euneko 0,1. Hori da ionizazio maila ero gradua.